Ospatzen hasi dugu eguna, Maialen Txorrautek zilarrezko domina irabazi du kabat proban. Bere helburua Maialen azkarra izatea zen, domina eskuratzea, eta lortu du helburua. Bere hirugarren domina olimpikoa dau, 2016ko olimpiar jokoetan urrezko domina kolkoratu zuen piraguista gipuzkoarrak, eta 2012koetan brontzea. Hemen pausuz pausu joan naiz, gaur finalean sartzea sekulako alibia izan da, sekulako poza izan da, denbora gutxi izan dugu final hori prestatzeko, ordu bat eskaz, eta bueno, finalean 28 urte dauzkat, eta azkarrena enitzen izango, baina esperientzia gehien duena. Eskerrik asko denoi, eskerrik asko horregoteagatik, eta bueno, oso berezia izaten ari dela azken urtea, azken ziklo olimpikoa gogorra, baino ere berezia, eta eskerrik asko. Guztion artean bizatzen dauzuteta egunean. Berosapa eta esetazun handiarekin hasi dira jokoak, haize bortitza eta euriteak espero dira orain. Japoniako hiriburuak nepartak tifoia jasoko du, eta horrek hainbat kiroletako egutegian eragingo du, tartean arraunean. Virginia Díaz Rivas euskal arraunlariari eragingo dio, gaur zuen proba, baina biharko egunera atzeratu dute, dena den bihar ere klima nahasia espero da eta kolokan dago Díazen txapelketa. Tifoia denboraldiko 8. da dagoeneko, ohikoa alegia. Ez ohikoa errusiarren garaipena izan da. 25 urte eta gero, berriz irabazi du urrea gizonezkoen gimnastika artistikoko taldeko lehiaketan. Harridura sortu duten beste bi garaipen, Anak Izenjofa txirrindulariarena eta Ahmed Hafnaoui igerilariarena izan dira. Izenjofa ez da txirrindulari profesionala, ez dauka kontraturik, ez da talderik ere. Hafnaouik 400 metroko estilo libreko igeriketa proba irabazi du. Tunisiarra da bera, eta Tunisian olimpiar neurriko bi igeriliku besterik ez daude. Zailtasunak izan da bidea egin duena, Tom Dillidan, jauzilariak homoseksuala izateagatik ametzak izango zituela lortu uste zuen, baina atzo urrezko domina irabazi zuen, bere adierazpenek oihartzun handia izan dute. Hego Koreako telebistak barkamena eskatu behar izan du irekira egitaldian erabilitako estereotipongatik. MBC kateak irudi batekin eta zaldi batekin aurkeztu zuen herrialde parte hartzaile bakoitzak. Israelen aurka ez jokatzeko Tokioko Olimpiar Jokoetatik erretiratu da Algeriako judo jokalaria. Zefi Norindu izena 30 urte ditu eta bigarren errondan Tohar Batbol Israeldarraren aurka jokatzea egokitu zaiolako erretiratu da. Ez ditut eskuak zikindu nahi adierazi du. Zikindu baino, lokatzetan sartu denan Jones Baia izan da, Mike Tysonen jokaldi berdina egin nahi izan zuen eta David Naika aurkariaren belarrian oska egiten saiatu zen. Dominari oska egin nahian jarraituko dute datozen egunotan euskal kirolariek, gaur Maialenek egin duen moduan. Eraztun Morea. Gaur, Eraztun Morean ezagutuko dugun kirolaria Olga Korbut. 17 urterekin iritsi zen Korbut Olimpiar Jokoetara. Taldeka urrea irabazi zuen. Bakarka aldiz, hiru akats larri egin eta mundu osora zabaldu ziren Korbut negarrez ageri ziren irudiak. Urrengo egunean, ariketa bakoitzaren finaletan aurre egin zion bezperako atxekabeari eta bi urre eta zilar bat lortu zituen. Egin zuen jauzi bat oso arriskutsua zena, zeina urte batzuk geroago debekatu egin zuten. 1989an, gimnastikalaria zen garaian jasandako eraso eta gehiegikeriak kontatu zituen. Entrenatzaileak abusuak egin zizkion, bortxatu, alkola edatera behartzen zuen eta kolpeak ematen zizkion. Taldekideek berretsi egin zuten Korbuten salaketa, baina kasua itxi egin zen froga faltagatik. Hasiera batean Alemania, Frantzia edo Norvegia, ba hor semifinaletan egoteko ba aukera handia eduki dute, talde handia dire, eta Brasil eta Argentina baita ere azken urteetan asko egin dute gora eta partidu asko irabazi dizkiete talde potente handi askori eta oso gora izango da. Uste dut
irazorte duke dula eta irazitu dula mundial edo Europoan burrezko dominak, baina zera, olimpiar dominian uste dut denen gainetik daola eta hori lortzea ba oso ondi izan. Bai, oso zaila da, baina amets beti den dugu ez horrelakoekin, Bartzelonak haula kompetizio guztietan eta denen gainetik hor daola, baina burruka edo partiduak bukota arte beti kokoak eretu ditugu. Kirola da, ez esateko olimpiar joko batzuk, ez? Kirol guztia errespetua danak berdina gara, kirolari guztiak leku berian jaten dugu, denak gela bera dakate, errespetu handiak domina irabazten duen dut norri, ez da zen kirol izan, badanak txalotu eta horrela egiten da, eta nik uste dut horri ikusten dela bada kirolaren izena osoki, ez. Bai, ez dakik nola izango, inkognita pixka da, ez? Ez dakik nola aurkituko Tokion situazioa, baina, bueno, guk gure jarekin nahiko dakago, ez? Gogotxu bat, gure artian elkarrekin egoteko eta hodena aurrera ere bateko.